eztabaidak egon ziren, danetati dau, batzuk esaten zeu bat, total egiten dugu taberna baten, eta ipintzen ditugu kuadrua taberna baten, eta jazta. Beste batzuk aldiz pentsatzen genuen, Pilar moduko persona batek merezi zuela, eta guk behar genuela horrelako rekonozimentu ofizial bat izatea. Herriko alaba, betik herrian bizi izandakua, eta herriko hainbat jenteari hainbeste eskaini eta eman utzen personia. Eta, bueno, askotan hori da pasoko jaku, ez? Ikusten duzu ez dakizea omenaldi, eta esate duzu, horren kitzi omenaldi horri bautzie Pilarrek eixo merezi dago. Eta orduan, bueno, baina, klaro, hori gero jantzin biozu, osea, udaletxera zen duzu, joan. Gure laguna da, kuadroa pintetaitu, eta, bueno, nahi dugu klaustruetan zeratzia. Bueno, orduan, prestatu genuen eskaera bat, eskaera horretan bere ibilbidea, bere doaiak, bere esplikatzen genuen, eta ofizialki sartu genuen erregistroan, dana formal egiteko, eta horrekin batera kultura teknikariakin egon ginen. Kultura teknikariakin batez ere kultura arloa, ez dalako bakarrik arteak, baizik eta gure ustez bizitza, bizimodua, eta ulertzeko modu transversal bat izan daitekelako.